ongietorri guztioi humorearen plazara. Hau da, Altxa Komedia. Hemen da stand-uparen maixua, bale, zuekin txiki. Onkixin, Azpeitia. Ongietorri onkixin, txikiren bakarrizketara. Joe, gazteak, Ostra, baina zueketanik zerbait daukagu komunean, euskalduna garela bai, hori da gure aman komuna, eta zergatik, bida, bizitza honetan ezintzera euskalduna izan, Azpeiteko peña, zuek ni bezela, euskalduna zeate bestela marradun kamiseta jartzen baldin badezute, bale? Bestela ezin zeate euskaldunak izan. Eta marradun kamiseta, martinsak, bomberra, eta zuek Azpeiti euskaldunak izango zarete bakarrik ni bezela, beti bihotzean gordeko dugun txandala didaz originala ematen bazenuten, bai! Hau ematen bazenuen euskalduna zinen bestela ez, Eta txandala didaz aldun eman behar zen, Kremaiera irekita, ostra, bai, bestela ezinen euskalduna, joe! Eta txandala didaz ematen genuen marradun kamiseta, eta, Dordokak oskola ematen duten bezala, guk zer ematen genuen euskaldunak izateko nola ez? Altuz motxila, bai, ostra! Hau ez bazenuen etzinen euskalduna ez da planeta ontakoa ere bai, Ai, arratsaldeon, zemuz haudete ondo? Bueno, arratsaldeon gaztei eta gabon ja bestei, Zeren, jode, dade batetik aurrera ja, guretzako ja berandu da hemen egotea, eta zutik ja, nik horregatik eskatu eta ulkia, igual eseritzeko, ostra, nekatuta bizi naiz, bai, ja, dade batetik aurrera nekatuta bizi gara, oinak xisko inda, bizkarreko mina, gure lagunik horrena reflex da, denarekin azarretzen gara, ostra, kalera atera eta gulaldi ona baldin badago azarretzen gara, euria egiten badu azarretzen gara, txori bat abeste baldin badu ere azarretzen gara, jode, dade honekin ja, dena azarretzen gara, ospinak bihurtzen gara, kaletigoaz, eta baldosa bat puzkatuta ikusten badugu zer egiten dugu jagure dadearekin, argazki atera eta salak eta jarri udaletxean, ostia, erori naitekela, joder, erori naitekela. Ai. Eta egu berritan, zer oparitu gure gu bezalako jendeari ja, Azien zaku hori mikrondasean sartzeko eta gero hemen jartzeko, jode, sofan botata horrekin kriston gozo otegea, jode. Hori da gure bizitza, ostra. Zeren ja, jendeak zatu, jode, txiki, ze esagerau, ze esageraun, ez, badakizu ezein azten zaizun deitzen, edadi batetik aurrera, Mafre, bizia segurua egiteko bai. Nahiago dezu lehitzen baldin badizu euskaltelek, baina ez, ja lehitzen dizu Mafrek eta esatizu, zen nahi dezu, hiltzen zarenean lurrazpian, edo errautxak itazu, jode, ostia, urduri jartzen zara, utzi arnazten, ja, baina arnaz ondoren zer nahi dezu, Eta ja, kojonazten azten zara, ostra, gu izan gara belaunaldi batekoak, teknikaria bezala, Gu iraultza egingo genuenak, gu izango gara gizarte aldatuko degunak, eta zertan bukatu dugu, furgoneta, North Face eta iPhone 12 erosten, jode. Ai, eta zuetako asko bezala Donostin etxea, kabronez, Bai, ni jendea zautzen dut hemen, bai, Donostikoa delako, edo Azpeitiarra, bitakoa, Ostra, bai, dena aldatzen da, jode, edade honekin, Baina, azten naiz ulertzen ez dudala ezer ulertzen, Orain zuek gazteak bezeta esaten dezutela, eske tokbak dauka, zer da hori, jode? Hori bizita osoan deitu da mania, bale? Mania, bale? Eta zei jabete bikotearekin dramazunean, azten zara ja maniatiko total denagatik eztabaidatzen ea komuneko papera, adibidez, komuneko papera, edo jarri behar den horrela, edo horrela. Zeren super ezberdina da, bale? Eta azten zara ez tabidatzen ere maniatiko total, tomatea nola baki behar den, patata nola baki behar den, edo gurasoak zaretenak semea labei nozilla edo nutella ban behar den, Osea, oso ezberdina baliz bezala, bai. Eta gero gauza bat, ez dudana ulertzen da errigorako kaxa. Ezagutzen dezute errigorako kaxa? Jasotzen dezu, hartzen dezu zainzurien kaxa eta jartzen du. Seitik amabi zainzurietara. Seitik amabira dago kriston aldea, bale? Eta errigorako hilagundu bartzaiela euskalerekin ital, bale, baina igual matematikekin ere, bai, bale? Ez dudan ulertzen ja da edade honetatik aurrera, ez dudan ulertzen da, nola hemengo hiea erortzen azten zaigun, eta hemen ateratzen zaigun, jode, zer da, wifi gunea edo ze de montre, bale? Eta gero, hemengo hiea ez erortzeko kriston dirupila azten gara, Gastatzen, eta gero, amasi urtetatik non azten zaigu hile ateratzen, hemen azpian, bai, ez dula inoiz eguzkia jo, eta hemen daukagu iratiko oiana baino gehiago, bale? Hori da bizitza, joder.
Ostra, dena aldatzen da, edade batetik aurrera, joder. Eta badakizue zertara iritsenen momentu honetara. Okerrena da, goizeko inuretan esnatu bartzenean pixa egitera, bai. Pixa egitera esnatu bartzera, zen esbazera esnatzen, pixa gainean egingo duzu, bale? Eta esnatzen zera pixa egitea eta gainean, zoaz pixa egitea eta ikustezu tramankula horrela dagola, Maten dula wifi abiatzen dagola, zego, Orain zeize haula? Ze aize haula, ze ja edadi batetik aurrera, karo, zue testosterona, tope, baina gure dadean ja, gero zaudela hor txortan hor baitekin, da justu-justu egitezu bat, Justu-justu bat, baiet, Bai, atzekoak, zute, bai, edo erdia, Horregatik gatilazo oso famatu eginda, Ai, justu-justu egitezu bat, eta, karo, gero, pixaitea zoaz, ikustezu hor, eta gero, era sartzen zara, eta azten zara berarekin ez tabaidatzen. Baina ze aizea, orain horrela, joder, lo hartu zazu, eta azten zara zarra bezala, eta ez duzu lorik egiten gau osoa, bale? Eta horretaz ari garela, bai, bai, zu hor zaude todo emozionau, txortan norbaitekin, baina edade honetan, zuen edadean, ez zuen edadean, ogoin zaitezke Son Goku bezala, baina ez, gure edadean ja ez, zaude hor txortaldi bat egiten, ostia, bat botatzezu, izerdi patxetan zare, erdi maskaraik, horrela zaudela hor, Ez dakizula ambulantzari deitu edo zer, eta zatu, bueno, orain deskantxe pixka bat egingo dut, eta bikotari, pues, jango diot, dena, ez, banana, edo pikua, edo atzeko zuloan erigual zait, Norekin eta zer, merapela, bale, nire jo bak esaten duen bezala, bale, baina hor zaude deskantxatzen, eta pentsatu zu, ostra, venga, txiki, bai, bai, deskantxatuko eta gero beste bat botako dugu, baina ez, hau egon daiteke, hogei urteko bat bezala pentsatzen, baina honek berrogeita piko urte ditu, eta horrek ja ez du, Eperunak esatuen bezala funtzionatzen, bale? Eta orduan zer egiten duzu? Ba, egin dezakezuna edade honetan, lastanak egin bikoteari gau osoa, bale? Kemola mogollon, bale? Zeren, edade batetik aurrera txortan iteko eta konzentratu inbartzea. Aste osoa egon bartzera horrela, altuna lauterdiko finala prestatzen bezala. Roio hori, bale? Roio hori. Eta orduan, Zatzu, venga, gaur, bikotearekin afari goxo bat, eta badakizu arratsalde horretan siestagin barezula eta birret buledan, bale? Eta orduan, afari goxoa, azten zerate txortan, bat botatzezu eta ez dut, ostra, venga, txiki, ja bale. Baina ez, emozionatuta zaude, hogeita piko urteko bezala testosterona tope daukazu. Eta deskantxatu egitezu beste bat, eta hor zaudete berriz bero, eta ikusten duzu, ostra, hori berriz gora doala, eta ez dut, ostra, eta berriz txortan egitezu, eta bi botatzen dituzu, bi, Flipantena, bi, markatzen dezula egutegian bizitza osorako egun hori bi bota dituzula. Eta ukatzezu alaz txikon Himalaian, baina okeragor arnazestuka, flipatzen, eta fizikoki eta psikologikoki ikututa. Fizikoki, zen ezintzea ez taoetik mugitu ja, osea, ez dakizula gurpildu nalki bat hartu emendik aurrera doez, eta psikologikako ez dezulako pentsatzen, ez dezulako sinisten, eta baja hartu barko dezulanean, zeren hori ez duzu sinisten, bale? Ez duzu aurre egiteko, ez daukazu adorerik. Pesetu, ostra, bi egin ditut gau batean, osea, egunean behinen amarras matzea baino gehiago, bale? Eta orduan, esan zidaten, venga, txiki, onera etorri zinera, venga, ja bukatzeko, ja laizter bukatu behar dudala, esan zidaten, venga, txiki, kontatu zure movida, bai. Zakit, WhatsAppera, iritsi zitzaizuen bere garaian horrelako audio bat, baina horrela zioen. Zein da Nafarroan afoniko gehien dagoen herria, hotxa gabia, bale? Zein da Nafarroko herririk garestiena, eskaroz, bale? Zein da Nafarroan lokatz gehien dagoen herria, lodoosa, bale? Zein da Nafarroan esne gehien edaten herria, bakaiku, bale? Zein da Nafarroan frutarik handiena dagoen herria, pera alta, bale? Zein da Nafarroan salatari gehien dagoen herria, bera, bale? Nola zaten da, xiberotarrez oso beroa dago, xu beroa, bale? Eta Nafarroan altxazu, hau pagazteak. Zein da xiberuako herririk farregarriena, santan graxi, bale? Zein da behen Nafarroan herririk omena dutxatzeko urepel, bale? Zein da diru gehien dagoena banka, bale? Eta zein da behen Nafarroko herririk iunena hortzaize, bale? Arrapatu ez dute, askoitako datun mataixen, eta jendea, rollo hori, imaginatu. Zein da Lapurdiko herririk positiboena, Baiona, bale? Zein da matematikoena, Angelu, bale? Zein da farregarriena, Irrisarri, bale? Eta zein da COVID gehien dagoen Lapurdiko herria, Jatxu, bale? Zein da Gipuzkako herririk amerikanoena, Town, bale? Zein da kotxe eleganteen dagoena, Z-Gama, bale?
zein da inoiz lapurtuko ez dizutena, segura, bale, zein da Gipuzkoan mekaniko gehien dagoen herria heldu haien, bale, zein da Gipuzko herri klaustrofobikoena ze estua, bale, eta arriskutsuena errezil, bale, zein da Gipuzko herri merkena andoain, bale, zein da Gipuzkoan inoiz gelditu behar ez den herria pasa ja, bale, zeren, bale, San Juan eta San Pedro polita dira, baina antxo? Antxo oso itxusia da, bale? Ez nator lagunak egitea, bale? Zein da Bizkaian pixa gehien dagoen herria Bermeo, bale? Zein da moto gehien dagoena Ondarru, bale? Zein da Bizkaian bikote gehien banantzen diren herria Amorroto, bale? Zein da Bizkaian denetatik dagoen herria Zestao, bale? Zein da Bizkaian gehien erbikatzen herria Berriz, bale? Zein da Bizkaian gehien erbikatzen herria Berriz, bale? Eh? Zein da Bizkaian jaiotze tasa handiena dagoen herria Markina xemein, makina xemein, bale? Zein da Araban lagunak egita gehien kostatzen herria Peña Cerrada, bale? Zein da Gorroto gehien dagoena Jodio, bale? Zein da itxu gehien dagoena Lanciego, bale? Eta zein da txiflo gehien erretzen diren Arabako herria El Ciego, bale? Bueno, Azpeitia, ba, hau izan da dena, onki bilki, ondo pasa, eta aurren arte, sarri hartio, aio! Bueno, bukatu deu, eta bueno, ondo junda, zeren, bueno, publiko gaztea, baina denok daukagu txandalei daza, eta hauek ere bai, eta denok euskalduna gara, eta bueno, umore pixka bat egon da, gero ere ondo junda bukaera herriekin eta hola, eta orduan, ama, éxito eta gaur afaltzeko kroketak mesedez, bale? Bueno, onki bilki, aio! Eta orain hildakoak ere barrez lehertzeko gaidena, zuekin Nerea Arriola! Da, dira betiko problema, beti jartzizkiaten mikroak oso altu, ez dakizte esan nahi duten honekin, bale? Bueno, eskerrik... Da betiko problema, eh? Bertxolaria dirudit, bale, jazta. Bueno, eskerrik asko, gonbidatzagatik, Azpeiti, ilusio handia egiten dit, olako leku polit batean egoteagatik, Azpeiti nabaritzen da hemen manejatzen dela asko, garbia eta guzti sentitzen naiz hemen, ez, eliza batean, oso polita. Azpeiti manejatzen da, ikusten da hemen dagola asuntua. Hemen dago, daukazute, ala ere, esan beharra daukat, ni beti bat gehiago, donostiara naiz, zu baino, nobeto. Bai, txikitan ez dakizun artean jolasten zenuten, gure artean pikatzeko, batek esaten zuen infinito, baina ez dakizaten bali mazun, ni beti bat gehiago irabazten zuen. Bai, bueno, hori da betiko gure arteko leia maksima hauek sortzeko, ja, ikusten da ze argumentu kapazitatea daukagun, ez beti bat gehiago. Bueno, pues, ni ere sartuko naiz, beti bat gehiago, hau da, donostiara naiz, bai, kapitalekoa naiz, ze naiz ona. Naiz, guai, naiz, bai, onartzen dut, argotean, nionostiar bat. Nionostiarra naiz, pija bat naiz, badakit, onartzen dut, asumitzen dut, izan ere, nik, onartzen dut, onartzen dut, nik ere badaukat etxe bat Donostin. Por lo tanto, bai, xa, ondo, konturatzen zerate esan dudala Donosti. Ez dut esan San Sebastian. Edo zer gauzaren gainetik euskalduna naiz. Bai, euskalduna naiz, ez 8 abizen euskaldun ditut. Bai? Osa, 8 abizen euskaldun ditut, Arriola Orbera gamintekia goiti aspa basterrik, Aramarria, Girre. Hau da, luze, bai, euskalduna naiz, txikitan, arrotasun askorekin egiten nun, gainean, ni euskalduna naiz, tazu dakazu Garzia, ez? Bai, gure arteko gauzatxoiek, baina haunditzen joan naizen enean, genetika ikasten dezunean, eta monarkiaren zuait genealogikoa ikusten dezunean, endogamiaren asuntoa pixkat urduri jartzen nau. Orduan, ja ez nago oso pozi korrekin. Hau da, igual Fernandez bat ondo etorriko litzaidake. Bai, zeren... Ikusita gure goikoek nola... Neri... Bueno, sin más, hori da, nere... Ez que zinta zer esan, orduan... Bueno, gezurra, batzuk esan dezakete dena eta bestok ezin dugu ezer esan. Bueno, ala ere esan beharra daukat, nire euskalduntasunarekin beti eukitu dala konfliktoak. Hau da, euskalduna naiz, baina ez dut inoiz bete euskaldunaren
kupoa, arketipoa, beti egon naiz mugan. Beti nire bizitza da, nire bizitza da, asteko bat 50 neurtzen dut, hau da, horrek graziten du, eh? Bai, nit naiz COVID garaian ni botatzen nintzen lurrera bat abestian arteko distantzia zein zan jakiteko. Bai, bueno. Aizu, zerbaitetako balio badu, nire alturak, ez, dena beti gora, pues, bagantako balio du. Bai, enaiz iristen lekuetara, ni naiz txosnetako komunetan gora igo behar duen kolektibo hori. Venga, egiten dugu, onartu. Hau da ezin da esan, baina igotzen gera gora, zeren ez gera iristen zen ikutzen dugu eta ikutzen degunez. Gure hamen lehenengo lekzioa, emakumena lehenengo lekzioa da, ezin dela komun publikoetan tapa ikutu, ez? Bueno, pues nik ikutzen dut, orduan gora igo behar naiz. Pertzentiletik anbeti bili naiz limitean, hau da, medikura juten intzenean, bajua dator, karo, a ber, nera mag neurtzen du bat 48, ez dakit, ba, ezin dugu ez erregin, horren aurrean, ez? Nola ez, txikitako traumita gurasoek pasatzen digutenez, amak txikitan esaten zian, ere, zu edo zer gauzaren gainetik izan, ni baino altuago. Ama, saiatuko naiz. Orduan, inflatu ninez esnearen generazioa, tripa beteta, puztuta, puzkerra denbora guztian. Bai, ninez generazio hori beti lodia, nola ez, loditasuna, ez dugu enkajatzen, bida itziari gertatu zaiona. Orduan, ez dut inoiz enkajatu. Eta beti eukide sentsazioa ez dutela enkajatzen. Bai, eta euskalduntasunaren hortan, hemen gaudela Azpeitin, bai, hemen, Enaiz, ni ona nator nere bihotza irikitzera, ja total, berdin dit. Ez zaizkit gaztaina gustatzen. Barkatu, da, trauma bat. Zen gure kuadrilla noizego xua hor gaztainak errealdira hor olentzero etortzen zela txikitan, eta gaztainako paritz, eta nik itet bola. Nik itet bola gaztainekin, ez da broma, eh? Nola txiki egiteuten bola, nik itet bola gaztainekin. Eta hor duzan, trauma, zen etortzen zen olentzero, ikastolara eta oparitzen zizkigun gaztainak, eta nik nuen nahi olentzeren oparia, eta zure nire ni umiak pues oso gaizki pasatzen zuen. Etzego Mari Domingi, bale? Etzego Mari Domingi, guria zan olentzero, emedikan eskakizun bat, ez egin zenan nire kamara, mesez, olentzero eta Mari Domingi ez daude ezkonduak, bale? Ez dakigu heteroak diran ala ez, bale? Mesedez, zeren hor disidentzian bizigaren ontzar referentziak behar ditugu, orduan, mesedez, bale? Ez dakat furgonetarik? Ba, igual zuek ez dutek idatzen, baina nire inguruan jendia gidatzen du, eta ez dakat furgonetarik, hau bereziki juteko lekuetara movida bada, hau da, emakume feminista independiente bat bezala, naiz kotxe dependientea, eta hau gogorra da eramaten, gainera gizon batek ekarri nau, osea, gaizki. Gaizki, bai, orduan, karo, nire independentzia eta libertadearen izanean, pues naiz kotxe dependientea, zeren ez daukat kotxerik eta ez daukat furgonetarik. Enez, bueno, ni irikitzen anatorre, enez mendizalea. Hau da oso zaila. Zeren, mobida guzti hauetan gure eskudago jungo gera Pirineoetara eta hor bakoitzak argi batekin gure euskalduntasuna eta gure aldeko aldarria, eta zu, jasuz, ez dugu rekto egin hau. Eske, ez, no, mendira, eta gainera daukazu konometroa bi ordutan igo behar dugu txindoki. Ez dut inoiz igo txindoki. Ez dut inoiz igo txindoki. Igo nintzen puntua eta nahi ikusin, hori, benga, eta jeitxin nintzen. Ez dauzkat mendiko botak. Ez dauzkat mendiko botak. Bai, bueno, dikezurra, ditut batzu, baina gezki erosin itun, eta behaz potoloa aldapa bera ematen dit, horren ez dute zertarako balio, da de pega. Bai, bueno, hau ere da oso euskalduna, txikitan kilometroa, gora Euskadi txapela, belarritakoak, palestinoa, txikikai batutako, zera, marrazko zea hori, kampanoloak itzultzen ari direla, eta mendiko botak. Baina, jazta, oza, hortarako bakarrik, de pega. Baina, problema bada, zin, koño, deliso, korrika, maite dugu korrika. Nola ez dugu maiteko korrika? 1 metro. Ez que ez dite maten. Hor, tipitapa, korri, no, edo, bizi ala euskera. Karo, ez que limite horietan, karo. Eta gaina, atzerapenarekin balin badator, furgonetako rakata egiten du, eta zuen... Eta gero horretortzen dira, ternua daukatena, zeren nik ketxoa naiz, a ber, guazen nini joa merkera, bai, norostiara naiz, baina ketxoa naiz, karo, hor, korrika bai, nik eginde Donostin egin ditut 5 auzo, eta nik, buzetak, nik hortik onea, orduan,
Karo, zintzen zera gaizki, eta niko, gure inguruan hau egiten da, orduan, gero ondo geratzeko, hau egintzen ezakete, bale? Ondo geratzeko, egin hemendikan area, gero atera, gero junbest eta beste leku batean hartu, jendiak, osea, imaginatu besteko trauma daukau jendiak hori egiten dula, bai? Osus. Bueno, vale, venga, enez bertxozalea, jazta, ja, ja, honekin, ez zait gustat, asperdute naiz. Bertxotan, norbait da hemen bertxozalea, altxaitek eskua, eh? Oso ondo, ni enaiz. Enaiz bertxozalea, bertxolari zalea, bai, hori hor ondo. Baina egia da jartzen zeidan Lujanbio bat esaten, kaixo nerea, da ni... Asiko zeiz hitz egiten, eta nik ez dakit hitz egiten pertsona honen aurrean. Baina, enez bertxozalea, baina hori da, karo, ni antzergitik nator. Orduan, neri entretenitzen haute beste gauza batzuk. Karo, hor imaginatu finala. Ezin da hitz egin. Isiltasun maksimoa zen kontzentratu behar dira gai batean. Karo, ni nago, Beinat Gaztelumendiren, Mien Artetxeren, Alaia Martinen, karo, ni hor nago, derrepente bota dute gaia, jende hasten da txalokan, ia retrasoak inni joa, ena izenteratzen, ze sandu, ah, ona, potio, zer da potio, ez dakit, ena izenteratzen, zen, karo, ni nago gehiago hortara, eta gero publikoan, eixiltasu momentu horretan, derrepente norbaite okurtza jo, karamelu bat irikitzea, eta, ni ja nago, karameluan, eta zindela egin ez da, zendena da, isiltasun maksimoa, txalotzen, despistatzen naiz. Aurrekoan, ekan gizon bat aurrean, esku batzuekin hola, karo, nik ja hor nago, eta nik erizaintza ikasi dut, ez dakizuten ontzat, erizaintza ikasi dut, eta beti pentsatzen dut, pala hoietan, eskuatzen dira palak, pala hoietan, azukrea bidatzeko nola letxez izango da, hemen rotraflexakin sartu beharko da, rakata, nire buru hau da, orduan, bai, bertxo, bueno, bez, ez dakit zer dan puntuka, ez dakit zer dan puntuka, ez dakit zer zentratzen, ez dakizkit abestien letrak, ez dakizkit, sentitzen naiz momentu horretan, pues, zetakeko bideoklipean bezala, Ramon Martik horrena dagoen bezala hor. Ai, Ramon. Hor denak hor dantza garekide egiten da gaixua hor, en plan, bueno, esan diatemen jartzeko, pues ni hola sentitzen naiz, hasten direnean abesten kantu jirakoak, denak hor superpozik, abesti klasikoak, ez dakit letra. Osa, guazenen egona izlanean, niretzat momenturik zaiena zan abestea zen ez dakizkit letrak, ez ditut ikasten letrak. Bizitza errealean norbait nire egoera baldin badago, badaukat soluzio bat, honi aurre egiteko, ez dena oso osasuntxua, baina zer da osasuna, da itxurak egiteko, zen, edo zer gauzaren gainetik euskalduna gera, eta itxura bat mantendu behar dugu, letraren zatia ez dakizunean, trago. Karo, horrek esan nahi du, kupo badagoela, kontuzilibartzeala, kontrolatu behar dezu, hemengo kanditata zen engero pixagula sartzen zaitu, zehar sartzen zea kubikulo ororosaietako batean, egiten zu deporte derrizgo pixagitarako garean, eta gero itzultzen zea. Osa, honek dauka bere gaia, bale? Kontuzilibarda gauza hauekin, bale? Kontuzilibarda. Orduan trago, behin jugu nintzen kantu jirakoekin, iritsi nintzen etxera, eta amak esan zian, nuni bilizea da nire, hau izten, kultura. Pedo bat, bastante importantea. Orduan, kontuz horrekin. Bale, kontuz horrekin. Ez dakit euskal dantza dantzatzen? Berni, jazta, ja. Ez dakit euskal dantza dantzatzen? Naiz kapaza, herriko jaietan beti dago euskal... Hemen, euskal dantzako dantzaririk badago, beti dago bat. Bai, altxaskua. Pronuntziatu zaitezte. Ez! Ez dago! Ara, ez da gertatzen, beti dago bat altxatzen duna. Bueno, anik, nien ez euskal dantza azalea, nire izpa bai, nire izpak superrondo dantzatzen du, nasten direnean dantzatzen, beti dago animadore soziokultural bat autoproklamatua, bengan eskaltxan, kaino txipakian rato bat, bai, momentu horietan, nien zetetetetu lertzen, nik ala ere esan beharra daukat, oso ondo, oso dantzari finak, oso polita, baina izan behar da kapaza, tan-tan, tarararan, tan-tan-tan, bai, hori dantzatzen kalimotxo batekin goraino erori gabe. Hau egin dezut, eh?
Bai, claro, es que egin dugu, es que egin dugu, ez? Tan, tan, tarararan, tan, tapa, venga. Erori gabe hortan esperta banaiz, esperta banaiz. Baina, bueno, ba orduan, enaiz euskalduna. Konflikto asko, eh? Konflikto asko. Igual, euskaldun honak bezala erretzatu egin beharko dut. Eta nire euskalduntasun hau expiatu. Es que argitxorekin ere konfliktoak ditut, joño. Bai, bai, argitxorekin ere konfliktoak ditut, argitxo maite dut, baina txikitan, Donosti batean, egiten genitun euskararen asteak. Eta ez nago honen aurka, nola dago naiz ni euskararen aurka, ez, gure hizkuntza da. Baina, karo, Donosti batean, Donosti batean, esaten zizutenean, gaur, aste honetan, euskaraz hitz egingo dugu osotasunean. Eta nola demostratuko dezuzuk euskaraz hitz egin dezula osotasunean? Ba, eskolako pasilloa mundu guztiaren aurrean zure izenaren ondoan publikoki, jarri behar da urte hortan tokatzen den figurita folkloriko bat. Ez egit hau egin dezuten inoiz? Igual gure generazioan asuntoa da, margotuta, orduan, pegatzen genuen urte hortakoa demagun zanpantzar bat, eta zanpantzar hori koloretan marraztu bartzen, eta horrek esaten zuen zugu, bai, zuk egiten zanula, ondo. Noiz ez, iru hitz, iru! Iru, euske, erderaz esaten bali mazenit, norrek esan nahi zuen? Zure amak, egun hortan, ozila bokailoa kartzen bali mazenit, eta zuk esaten bali zuen, jo, ama, bat, eske, bi, no, iru, jazta, jazta. Eta gaina gure artean hor polizia lanak gaizki, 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 konfliktoak. Bueno, ez da zer gertatzen, aurre egingo diogu. Azken batean, ez daki zer den euskaldun izatea, egia dani euskaldunan izela zortzi bizenak eduki ala ez, zeren konturatu naiz, naiz eta naizen kapaza txindoki gotzeko, gutxinez kultura euskeraz egiten degula, eta hori dela nire aportazio da nire militantzia txikia. Eta bueno, ez dakiten konsolazio zea, baina bueno, neri balio dit. Bueno, orain nijungo naiz, nire erripijora, iripijora, nire kapitalea, nire Donostiko etxera, igual ikusiko zaituztet, zeren onartu dezagon zuek ere badaukazute bertan etxe bat. Venga, eskerrik asko, agur. Ya está, ya egin dugu. Ah, erditu dugu, bueno, ondo, uste den haute lakatu, así que oso. Eta orain zuen gana, Algararen eztia dator. Zuekin, Estik Uriel. Epa. Buf, ze gorra dan pertsona izatia, eh? Hola, en general. Ez, azke, a ber, gizarte honetan bizitzia oso nekagarria da. Gizarte honetan bizirautia oso nekagarria da. Baitu, umia zeanean dan arriskuak dira, zure inguruan. Ez? Ez jalurreko ezer, ez inkorrika ero ingo zea. Lo hartu, bestela gizon batek zaku baten eraman ingo izu. Gero, nera bezarua nekagarria da de por si. Zue bakizu, eh? Nera bezarua nekagarria da. Gaztiagean ean, dakaun energia hori dana, adrenalina, gazta huin bihar deu, eroke jakite iteu, nekagarria da, baina emozionantia, eh? Eta gero zarra egite zean ean, ba, nekauta zaude, normal. Naya, teknologia super azkar dihua, ez dezu zer ulertzen, hori nahi gertatzen zait. Artikulazioetako mina, zure ingurukoak hiltzen azteia. A ber, hau da, evoluzioa naturala. Osa, ez que es lo que hai. Ez bakizue, abixatzei zuet. Ba, da, klaro, eta guztiontan ezango ezue, esti. Zati bat aztutzen aizea, ez da? Ez que zuek igual ez dezu ezautzen, klaro, ze zati falta zan. Ez dut ezan zati bat, dala, eldu aroa. Zer da hori? Osa, zer da hori? Gaztetzeanetik zarri izatea bitarte hortan, zer da eldu aroa? Gaztetasuna hieltzen aizean epoka hori? Edo fruitu bat bezala, eltzen aizeana, xala, ximeltzen?
Eta gero gaina oso difuminauta da, hola. Osa, oso difuminauta dago, noiz azten dan da noiz bukatzen dan. Ume bat, bakigu ume badala, nerabe bat, bai, normalian iten dugu, jazta, sartu da. Baina, ezke, heldu arruan noiz sartzen geha. Ezke hori bakoitzan arabera da. Bakoitzan arabera, ze batzuk asko alargatzeue gaztetasuna, ez? Beti gazte, hor, Eta beste batzuk, ba, zarra jaiozian. Bueno, banik badakit epoka hortan sartu naizela, eh? Aro hortan sartu naiz, heldutasunan, nik uste eta hasierako partian naola, zango nuke. Nola akiten? Gaztia sentitzen naizelako! Eta ze esan nahi du horrek? Eh? Zue jakingo zu, eh? Gaztiak, gaztia dia. Gaztiak ez dia gazte sentitzen. Gaztia dia eta punto! Horretik, bani, ja... Ulertu zue. Ezke, bon, ja, bueno, ulertu ja zue. Ezke, txalo inde zue lehenotin jo. Ai, hori ere bai da, pixkatel dutasuna, bronka botatzean atare. Baina, bueno, horretik handakit, ja, heldutasunean sartu nahi zela, eta baita ere, ba, daudelako, noiz benkaolako, bueno, detaile batzuk, gauzak oso azkar pasatzen dira, eta badau detaile batzuk esatei zuela heldutasunean zaude, bai. Adibidez, zuek jakingo ezu, eh? Ezken, nik oantxe hasi nahi ziten nola. Bai, bakizu, bihotzana, lo de, Ba, oain ez omen da hola iten. Jasta, hori pasatu da. Oain hola itea? Bai, bakizu, hola. Zeri jo? Eta hola, porque bihotz txiki bat bezala ikustea. Bai, bai, euskal herrian ebai, eh? Euskal musikaiak eta egiteu, eh? Hola. Habe, ze mierda dau. Zau niretzat, tola bidea izan da? Dirua sordiazu, majo. Zau da dirua, hau da, zau nola bihotza. En fin. Bakizu daukerrena, iten bukatuko etela. Hau da evoluzioa, ez? Ose, aztezea, bazkenian zu gizartian onartua izana ezu, eta hola imer bali mazu, hain ningo ezu. Nere iztekian sartu eten bezala, lol, random, edo de chill. Ez que bakit, azkenian hola iten bukatuko ez, baina aurrengo aztian ja hola iten, nengo naiz. Alen ez ezan duel, enentzun dut, feel free, baitare, horire fijo sartuko etela ean ere iztegian, azkar. Eta, bai, hori, evoluzioa. Ze nahi dugu onartuak sentitu, danok, men, danok nahi dugu gizartian onartuak sentitu. Antisistemake behaien taldian onartuak izan nahi due, osea, azkenian zut zure ere muan onartua sentiu nahi dezu. Baina, gara, ez dezu nahi del monton izan nahi. Hemen inorrek ez du del monton izan nahi, berezitasuna dazkau. Bakoitzak nahi du bere berezitasuna erakutzi, bezala. A ber, egila da batetik amarrea batzuk batekin nahiko gatzeiala, et? Nere berezitasunak bat, bari familian da hori maitatzia, eta nahikoa. Eta ez datzuk batetik amarrea nahi du izan berezi, 15. Ba, ondo, oso ondo, danak onkietorriak, oso ondo. Eta orduan zeite dugu hor erdibidian gaudenak, zateu, jo, nik nola aldet nire berezitasunak erakutsi edo, nola, ze ingoet? Ba, zare sozial bat, karo, zare sozial bat ingoet, eta bertan, baziko naiz, katutxuen filtruak erabiltzen, untxien filtruak, ondartzako argazkiak, bueno, ramena jatea juten baldin manaiz, argazki bat ateako jot, porque ramena berezila da, orduan, bezori, edo hamburgaza bat, baita ere, edo zer gauza, no, hor, eta ze gertatzea ez digula azetzen. Ez digula azetzen, zen, zizkedan akiteue berdina, eta egia da, dan okiteteu. Orduan batzuk esateue, aber, pentsau ingoet, ze ingoet, oan dikandan ere berezitasunak gehiago zabaltzeko. Podcast bat ingoet. Bai. No? A ber, ze hostia gertatzea podcastekin. Ze hostia gertatzea podcastekin. Hora, eski, a ber, soramena da podcastan asuntua. Fijo oain, Azpeitin edo zein garajetan atia irekita podcast bat grabatzen nahi diala. Fijo, ha? Eski, leheno zeite genuen, leheno, bueno, ite zuten, ba, leheno igual sozietan elkartzezian, itzeiteko, tabernetan, o nizerraketo, pelukeian, nazun lekuan. Garai bate onda, psikologoan ajute ginala baitare, gure kontu kontatzea, ondo etortzezan, hori mantendu galba ezue. Baina oain ite bezu zenian, Geo, gehatzegea garajian, ze txukun-txukun jarri eto latela bat jarri jotatzean, gure mierda eta zitzeite deu, igotze deu zarea eta triunfar! Baina, a triunfar batzuk, beti bezala. Zuerte pixkatekin da, ondo iten batzu, batzuk, danak ez. Eta zena ez du ezatia, ba nik ingo nuke podcast bat. Bat ematan imatzean erekin podcast bat grabatzea. Ez dakit zertaz, baina zoze.
Hori bai, rekizito bat berdeu. Garajia euki. Osa, ezkenik ez dakar. Bueno, ez dakit ingo nuken, eh? Bai, ja, bakit, ezke, ja. A ber, nik badakit, konstiente naiz, ni ja ez naiz leno nintzana. Ni leno kreson habilidadian ekan, espontanean nintzan, nahi nuna esaten nun, pentsau gabe hor pinpan botatzen nun, oain pixkat naiz politikamente korrekta. Bai, kontrola egiten dut zezateten, zerrez, hor duen podcast bazteako etzun funtzionauko, ez? Ze pixkat kortaua naiz, bai, kortau egiten naiz. Bueno, maske kortau, ni oain naiz, kafez nedez kafeinau bat olo esniakin da azukre gabe. Ni gaztetan nintzen karajillo bat, ulertze zue? Osa, karajillo bat nintzen, enun bate pentsatzen hor, uee! Jota, oinzke gehiagi pentsatzet, gehiagi pentsatzet, eta batez ere gabetan. Bitu daura bai da, nik uste telutasunan asunto bat, insomnioa. Bai, gabetan azten aiz buruai bueltak ematen, eta tortza izkita bizitzako galdera trastendentalak, filosofikoak. Nei zeatik Instagramek jartze izkit bideo horiek azazka luzedun horiena? Zeba? Zeba teatze zait iragarki hori ez dakitela zer dan, baina bakitela seksuala dan tramankulu batena? Eta nola iteue azazka luzedun horiek tramankulu hori erabiltzeko? Bueno, berez, nola iteue azazka luzedun horiek edo zertako? Osa, esango dezuen, dano pentsatu dezue inoiz. Nola, mobila, nola, osa, ez, ojan, o... Bueno, nola. Nola. Osa, ez praktikoa ez da. Politia bakoitzak ikusiko. Osa, nire ikusitut mobida batzuk, oso frikiak, Bueno. Berezila bada, baten batek bere outfitian, zehose berezila nahi baldin badu jarri, nahi galdeu zenik bideo mordo ikusitut. Insomnioak ebait ze eman diten, insomnioak emateit pentsatzeko beste gai kontu batzuk, diala adibidez bihar se bazkaldukoet. Eldutasunean besteik ez dezu pentsatzen. Egun santu osua ze bazkaluko eta ze afalduko eten. Osea, txapada bada, tio. Benetan. Baitare pentsatzet asko, jendiak zeba galdetzeu zemu zauden entzuteko prestez baldin bado. Edo jendiak zeba erantzuteu ondo esan beharko hori esplikatzeko intentziok ez baldin badaka. Ze konturat ez zatean ikriston estresa sortze itela. Zerrez, ondo esan beharko, tani. Zitizut, galdeu zeo ze gerratza izu, no ez? Osa, a ber, ezka indigna egiten ez jende horrekin benetan, ezka indigna egiten ez, indigna egiten taldian ere askotan sartzen naiz, bai, hola da. Bueno, asko indignatzeitena, duzutan jartzeiten asunto bada. Jende hori, etortza izuna eta zateizuna, jo, eske, nei humoria euskeraz? Ze. Ezke, ze. Ezke, nahi ez dit graziazko egiten. Aber, humoria da, Ez da gaizkuntzikan, jode. Ezke, txotxolok amate dugu, Bueno, bale, igual ez dezu aurkitu, humorista bat, humoregila bat, euskera ziteguna eta grazia deizuna. Bale, bados, bueno, balasai. Hor gaude, gero eta gehiago geha, evoluzionatzen nahi geha, topatuko ez du. Ez da hizkuntza gatik dala, hombre. Beitu, reggaetoiaren nik ez nun pentsatzen euskera zitia bat zehonikan. Eta in iten da, Por cierto, hemendikan euskal reggaetoi, nola, zatea musikari reggaetoi zale, bueno, reggaetoi aiten dezuen nahi euskeraz. Eskerrik asko frogatzatik euskera zaldela reggaetoi hain. Baina, jazta. Heitu, eske benetan, helduarua ba, ez da erresa, hemen bizirautia eta buelta guztia hoi ematia. Nei asko laguntza itena da, horoskopua. Bai, zuek irakurtze zuen horoskopua. Heitu, nik badakit, segure aski horoskopua idazten duna dala, pijametan sofan da hon baten bat, bere potota o barrabilak ikutzen. Baina azken nahi lagundu iteet, eta nire nahiz piztiz. Bai, eta nahiz piztiz? Piztiz, Osa, irakurtzezu piztizen zezateuen, piztizetaz, azken ni hori naiz. Egia da ez dutela sagetario nolakoa da nirakurrik, igual eba izan honen zan. Baina, nire nahiz piztiz. Eta, karo, nahi lagundu iteet, ze, egurten esperantza amateit, eta irakurtzezu, piztiz maitea. Azte honetan, albiste on bat izango ezu. Azkenik, zure esfortzu denak, emaitza izango dute. Baina kontuz,
Merkurio retrogado dator. Eta kalte egiten dizuten gauzetatik babestu egin behartzea. Azu, guau, ki fuerte, no? Baina, gero, lagundu ite izuz, bitu bakit, hau niretzat idaztegue, ni piztiz nahiz eta nahi eretzako idaztegue. Baina bere zeo zientzat aldu balio, zezate izu. Aher, zeinek ez daka ilusio bat, oamets bat, ez? Ba, lane, haide ondala horre, venga, venga, aberlortzeten, aberlortzeten. Danok dakau. Horren ez da izu, lasai zehazte honetan aziko zea emaitzak ikusten. Ua, tope, tope, eskemate izu, energia eta ilusioa azte bete gehiago bizirauteko, gizarte honetan. Eta gero esate izu, kontuz, que Merkurio no seke. Eta zu, guatia, Merkurio, bai aliada, dagola tope hor. Eta hor dun guai edo, ze azte hortan, zoze gaizkiatatzen bada zaizu, itezu, puto Merkurio. Eta horrea. En fin, ezke bitu, nik bueltak egin bat izkiot buruai. Eta inbeste buelta bat izkiot buruai, ematetela txakur bat bere buztanan atzetikan. Eta kontuatu naiz, evoluzioan historio ontan. Hobeto genula, ez gizakia gatoz tximinutik. Eta gizakitik noa jungo geha. Ba, nire proposamena da txakurrea jutia. Evoluzioa izatea gizaki txakur. Zezke, gu baino asko zobeto bizidia. Ez da, broma. Dakae pertsona bat, baten bat, kasu honetan izango zen baten bat, eta zenkargatzeana, zain duteie, bazkaltzen ematen dio, ez due pentsau berse bazkalduko guen bihar. Pandemia bat balin badator kalea ateatzea aukiko guen. Eta batez ere, gauzak errex-errexak iteitu ez due gehiagi pentsatzen. Aza, jutea parke batea, ikuste beste txakur bat, uzaitze joe ipurdila, interesatzen bazaie ondo, eta bazaie interesatzen, agur, jazta! Ez geguk errexengo genuen bizitza. Betu, zu imagina, esautzezu bat ema, eta ite joz, opa! Tipo, usandu nahi, ez? Ez eta ez zatezu, gaur ez da humoreko, pues jazta, ez diot txisteik ingo. Edo, gaur ez da du, txau, metro bat atzea. Osa, ez dakit, ez, lan elkarrezketa batea jutezea. Zer, zer jutezea lan elkarrezketa batea, zuek igual bondik etzate jun, maia jun prestatzen. Eta, azte zapentatzen zure erruagatik handala ezetza, edo baietza, edo dana, zadana da, zu hor. Hortun, zu imagina jutezea la, eta hiti gozu, apa! Eta izue, ez gaudi interesauta. Jazta, ha? Osa, ez da, oarazoik, ez da zu zer gaizkin, ez ari interesatzen da, punto! Bueno, ba, nire ustez, hobeto biziko gineateke, txakurroa dezela. Ta labur bilduz ezana izuetena da, oain da, hau da, garrantzitsuena ezana etena, inor ez da, Instagrameko perfilian bezain zoriontxu, baina ez dare, nortasun agiriko argazkila bezain itxuzi. Ogo ez dara zaiti! Jazta, eginda, zinei zurduri, baina, bueno, oso gaztiak zian, eh? Baina, nik usteet eldutazunan tip batzuk, eman izkietela, eh? Eta, ala. Eta orain, patetismoaren gudaria dator. Zuekin, Iker Plazaola! Bat, bi, bat, entzuten da? Bakarrega bingura niben, bora. Gabon gudariz, apura nervioso nau. Zuek ondo, ondo zo zai? Bai? Txatxi piruli pasai etorri zai? Bai edo ez? Bai edo ez? Bai edo ez? Baleko okerrera etorri zai. Horremen pena, drama, bajon, euskara batuan bajon, eta jota esaten, jota esaten da, almeja, ez almeia. Eta alderantziz, bayona, ez bajona. Kaina, bayona bajoi bastante muten da. Bueno, berez Jon Plazaola etorri bizan, baina okupauta duen, mendila azterketa bat euken, eta neri ere joztai, bere primua naizela. Eta Baltasarren pagia, errege maguen kabalgatan, pentsauko duzu eseatik, pentsau, asmau. Ezkerrik asko. Bueno, nik dakot lagun talde bat, Alkoholikos Anonimos, ez da izauketan dozuen. Bai?
aurpegi ezagunen bat ikusi dut, eh? Bueno. Alkoholikos Anonimo zen, gu hor aurkezten gara, norberak bere izena esaten dau, eta beste anok errepikatu jendu, bai, nik esango, kaixo Iker naiz, eta zuek errepikatu inbiarko duzue, bale? Tolaia hasingo gara, bai. Eto horringo naiz. Ez que apura kojo etorri naiz, berriz etorriko naiz. Kaixo Iker naiz! Txalo bat zueri, eskerrik asko laguntzen dugu. Oso ondo. Bueno, oin hasiko gara, hau itzaurria zan, libururik irakurri ez duzuen handako itzaurria da, liburu baten hasieran faten dana, bai? Itzaurria izan da, eta oin komentako dut bima, zertaz fango da zure monologo, Iker, zer kontoko edo zue guri hemen zanda guztien azpikin oso herri politia da azpiti. Bai. Zer kontoko zu, Iker, bueno, nik kontoko zuetena da gauza oso familiar bat, oso zurixa, dan ondako moria izango da, enaiz talde zaurgarri batekin bezartuko, zenera mabeltza da, nera ikak kalbua da, eta ni oinatikoa naiz. Baina, bueno, jatam ez dia primuak, hasi que horrondo. Talde zaurgarri xekin asko empatiz egin dut. Eta aurreko pentsain jarri nintzen, eta pentsonen, Iker, zeatik hasi zinen zu monologoa gilen, ezta? Ze, ni, bueno, ez da ikusiak utzen multiple pelikulia, bai? Hor, badau persona bat, baina dauz beste hogeita bost, bai? Bani antzeakoa naiz, ni etxen faten naiz, eta elkarrizketak gilen ez, ezta? Pentsain dut zela Martxelo tamen, ez dut, Iker, honen ez dut, elkarrizketak. Eta nik ez dut, bueno, Martxelo oso galdera hona da. Zorio, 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 zorio. Martxelo, galdeketan duzula, eta horrentxe erantzun ikizat. Nik, gogoen dakot, nire lehenengo txistia, gura barik, nahi gabe, batuan, noizin eben, ezta? Nik bat nintzen, igandetan, domekatan, piztinera aitakin. Gogora ekarrikot, nire aitak kalbua dela. Eta piztinan, dutxan, intimidade horretan, aita zeme intimidade horretan, gertu, gertu, goxo, goxo, nik aitari galdeketan otzan, jaboi pote bakarra ikusita. Aita, ta txampua? Eta beak erantzuten oztan zer iso, bizkarrez, honekin nahiko. Ezin txalo, porque negarrez azten zan, eta gero psikologora eroan bihazan geben, eta dramatizaten zan. Gaina, aita kalbua da, eta beste duda atola etorri xaten nahoin, ezoek kutsa espazio nagoen da zauzei? Bai? Ikastolako eta txangoak eta... Kutsa espazioan badoa bola gigantat uliak tende jartnez atzunak. Hor kalbo bateriz egin txeko poruak erai... Dagoetan galdera bada. Baina lehenengo txistia. Baina monologotan hasi nintzen nire burua ez zauketako, bai? Eta pasail bat nebien pasaiken. Twin melodia ezagutu neben eta pasaila pasien nebien. Eta horretan zen edo psikologora fan eta nik pagau edo monologoak iten hasi eta niri pagau. Gutxi baina pagau. Baina amamak emunoztan honen abisua fanintzen baina residentziara, eta bakitzue, aiketxe amamak oso inteligentia dira, kasuen bihar xate. Oso inteligentiek dira, asko dakisei, ez dakisei da pagia ondo emuten. Emun barik drogia saltzen dabitzela. Zuzaiaz, amamana, eta amama! Berba gutxi gendu. Zerostan. Biketanen inguru ez den, igual ertzainak dauz hemen edo. 2 euro, puta, amama, ezkerrik asko. Bueno, amamarik aso inotzan, ze amamak esan oztan... Zure burua ezagutu biozu. Zure burua ezagutu bihar dozu. Eta hor monologoa gilean hasi nintzen. Claro, nik barrura begirako topaketa hortan, ibilbide hortan, nire burua ezagutu neben, eta ez onera. Horzitu ben, parentesi bat eraikia gurot, a ber, ondiok ez da hil, baina hilken da negunerako amama. Baina amama hilken dela, eta nire altzuan hartzen bot, eta sentadiak hilken bot, sentadiak edo peso muerto da. Hau gero, hau gero, gero erantzungo. Eta beste duda bat, beste duda bat, nik hau amaman etxafaten nintzen igandetan, domekatan, Baskaitera, klaro, ze alimentau inbigara, bestela hiliken gara. Amaman kroketak, kontzeptu moura, normalian lehen behintzat zan, hilaurretik, amamak inako kroketak. Baina hilita gero, amamak inako kroketak ite posible da. Baina okela hori goxua da, okel gixaua da. Ona, bueno, zin bat, nek duak.
Igual. Topaketa hortan kontatuko zinein moura, aionentzen konklusioa da oso tontua naizela. Ni oso tontua naiz, oso tontua naiz. Aurrakoaten lagun batek esan hortan, plaxa zela daue tirikitauki kantua, gorka nor, ah, gorka kenner, joder, gorka kenner. Oso tontua naiz horrekoan lagun bat nahiak Parkinson dako, eta zan notzen, zemun zua, ja, hola, hola, ez da. La kagazte, guai. Horrekoan ere jobiak, enten honetzen nahi jobiari asko guztentxako ETS musika taldia, ez da, eta ETS, eta nik enen ez guetan ETS, eta erregala honotzen gonorrea hola pote baten. Enfermedad de transmisión sexual. Hoi! ETS, oso tontua naiz. Oazen poliki. Kau, oso tontua, nintzela, naizela, konklusiora jo nintzen, baina gero jatorri xanbila esanen, a ber, mia nundi ator zure tontotasun hau, kau, eta jo nintzen konklusiora dea. Ni naiz anaia arrebetan hirugarrena, txikinena. Orduan, eri, dana, inia emundoztai. Bai, nik eskolako liburuak inia, osea, emun ikien oztain. Arropak, igual lau, inia, ekarri ikien oztain, ja. Nere ambulatori xoko analitika, nere ordez anaiak txisa ikien eben. Neri dana inikien oztain, ezta? Dana inikien oztain. De hecho, ni urte nintzen lehenengo aldiz juergan gopasaten oztian, kau, etxera bidetan, fan nintzen hola. Tek ustenen kartelak, etxera, denok etxera, hau nere ama da. Preokupauta dagoela, eta bizitzen, ikerra, etxera, dani, jodea, ama. Etxera fan nintzen. Oso tontua naizela, klaro dau, eta jatorri xo hori zan. Gero, beste detaile bat, kontatu naiz, ez dago tele empatia. Empatia galduin jok. Nik ikusten du bat ema sufriken edo gaizki edo... Eta igual, dost, horreko baten ikusine ben, edatu bat gizon bat, autobusera esina jau, autobuseko batek itxezian, tenek esan, ah, jodio. Inzuruinei hidalgo kin orgo izetan kirola. Ez zan aion. Eta zeatik empatia falta hori, jatorri xanbila fanintzen, zeatik empatia falta hori, porque nik txikitian, tin txikitian kriston empatia nukan, ultra empatikoa nintzen. Hau, ustot beti dagoela olako binomio bat edo beti pareja komikoen moduan dago beti empatia dakona eta dramaz gainezka dagoena, ezta? Bueno, banik nukan lagun bat, Koldo, zala beti drama, beti pena, beti problemak, pena eta harima, pena harima bazan Koldo. Tari nintzen ultraempatikua. Nik Koldoken denpo asko pasinen, bate ikusten gana ideaz betizuzuk ikusi duzu betizu? Bai, ezta? Kitkat bat berriz, badakitzu betizuk nazismoan apologia egin ebela? Ez? Gora, heil. Igual da. Bueno, Koldo gengaketan nintzen, eta Koldo beti eguen problemaz gainezka, drama, pena, trauma, bayon. Eta ikastolako irakasliak nekanek etzeguen asko lagunketan. Zuek, bueno, ingo zebein, eskolan, ikastolan, beti eguneroko idatzi, idazten geren momentuan, eta egunerokua beti oraina lixan idazten geren. Naiz eta bost egun lehenau pasau zuze, oraina lixan. Torontxe etorten zan nekane, eta zenen, Ainoa! Zu! Eta Ainoa kontu egin bioen, zenen, bueno. Gaur lehen guzuen etxera joan naiz, punto. Playmobilean jolastu dugu, punto. Makarroiak tomatearekin, tomate atxekin, handugu, punto. Osona, Martin! Zu! Gau pitine joan... Ez que Martin edukan problemak. Gau pitine joan gara, punto. Ete zirri... Punto. Zirri... Osona, Koldo! Zu! Adios. Drama, danok klinez eskuan emuten zapi zuria kantaia goia zea, ja? Koldo zu! Txakurra hil eginda, punto. Ostia. Bi hilabete ukan. Txakur batek harrapatu du, punto. Aita tabako bila joan da. Bale, Koldo nahiko ja! Txalo, pitxalo, txalo, zondo, Koldo! Eta gainea... Eta gaina okerren esan irakasleak nekanek etzegula lagunketan, zen nekanek ez denen, Koldo, atxizkia falta da! Eta nik, ez nekane, falta da bere aikia, ez atxizkia! Faldara dukadoz batzuk eraztea eta ez da hueltauko! Jaro,
Gaina nekanekin ikasi neben irakasliakin, zezamurra dan kaborroi izatia, pertsona txarra izatia. Akorregi naiz, gorko murak, ez dutxe zurean akin nahuela, zufaten ziren, zuzen, klasian, eta... Muten zabitzela dantzarraro bat, dike, minaz txixoria zukan. Nekane, joaneke komunera. Eta beak, I don't understand, in English, please. Kane, go to... Kane... Eta ja txixa inja, negarrez, mazimaz. Baobak, malkuak txixa dana hor. Behin, erreban txartu neben, nekane eguen klasian eta eguen big boligrafo horretiako batekin ebien, eta tapia trago, baina ez zukan zulorik, eta horra zizan... Ja zizan hor, The Walking Dead mora lur, digo... Gitanik, zenekane... Gitanik, in English, please. In English. Ilintzan. Bere entierroan koroi bat erregalo dutzen, in English, please, jarten deben. Hori, bat ontuan ezela, empatia falta dakotela, baina, klaro, motz gehatu naiz. Nik ez dakit segeixau nahizen, ez da? Segeixau nahizen ez dakit. Eta egiten gauza bakarra da, bulego taldean sindromiak otela, ze kontu korrontian aplikazioan sartu, eta kantain daute, ez dago ezer! Hori ebadakit. Baina aparte gauza gutxek, jorduan, terapiara faden hasi naiz. Terapiara faden hasi naiz. Jose Angelekin, psikologua, makina, Jose Angel, makina, inau dirutza bat, bueno, oso mahua, nire asko lagunketan dost, nina hilbari lagunketan bere zarautzeko txia pagaien. Tarifa amigi aplikaien dost. Eta Jose Angelekin praktik egin dut musikoterapia. Badakitzen zen musikoterapia, bai? Ez? Beitu, hartu duzu musika hitza eta terapia. Bueno, musikoterapia. Ba, musikoterapia aplikaien dugu. Eta ni, hola da, emuten du, El Rey León musikalean zauzela. Ni sartzen ez konsultan. Eta da. Kaixo! Eta beak. Kaixo! Zelan! No, tazu, no, zerba, meira, esan, entzun, nola, eldu. Bi estribillo dio, hainegoa dio. Jasarten gara, parez pare, Jose Angel eldani. Eta Jose Angelek esaten dozt. Bona ikar. Zer modu zauz? Zer esan xa Jose Angelari. Triste bizi naiz eta... Hilko banintz obe, eta behak, hori ez! Hori ez! Bale, tangin, tangin. Keep calm, keep calm. Zatoz, atzo behin somnio ikerta? Atzo behin somnio. Eta zein zeben, da nio, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian gora, kalian gora, kalian gora. Eta hori hor, sartu horretik zer? Porrito, eta porrito. Hori ez! Hori ez! Ikerta. Porruan drogan eragina zelakoa da, zela afekta egin dut denik baitu. Koloretako ametsak ez nanagoenean eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Porrito, porrito, hori ez! Eta hori azpedu jen gata, ikusi arte, agur, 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 eta etxafaten ez dakata laro gehi euro. Eta gainanik bere konsultiari izena jarrixat, terapia taleturia. Baina, terapiak lagunketan doz, pilika, baina bilurrako deturkizun ari ze. Etorkizunak ez dakotze olako ansiade modukoat, eko-ansietate hori, ez dakotze etorkizunak ikosatu, ai, ze pasauko da, ze pasauko da. Nik ansiade askoako, bilurrakoako deturkizun ari, ez dakizet pasauko dan. Nila adibidez, lan edo berri baten pentsain jarrinez, oin drag queenak oso modan dauz. Ba, igual drag queen ingo naiz. Ze, ez dago muten, ez dago ditxuria, o? Izen badakot. Euskal kantautore baten oinarrituta. Mikel Urdanga queen. Hoi polilla izango da. Txutxu motxolino txuko edo takoia egin da. Hoi polilla izango da. Bihurrako dedurkizunari ondiok galdera batzuk erantzuteke dakot. Adibidez, oian begazen bat urte dako. Euskal Dumbledore da. Hori da, lego jostaioen mura, eta 0,89 artian. Ez dakitzula oso ondo nun dagoen oian bega, ezta? Oian bega hilken danian ze esan beako da. Oian bego?
bi urrazkoakot etorkizunai, bi urrazkoakot, bi urrazkoakot, eta zuekin empatez egin dut hemen zauzein danoekin, ze askotan igual ikusle moduan behar zuiaz, zeuzer ikustera, eta ez duzu oso ondo entendiken zeda bilen pasakien estenatok isan, ezta? Ez dakitzu oso ondo interpretau zera zezabitzen ikusten, hau pasakien da asko, zetak ekin peio erreparazekin. Ojo, peio erreparazekin hemen minasko inau. Ze peio erreparazen fandoman parte oso ondioa dia umiak. Tadik teoria badakot zeatik dakon hainbeste ume fan peio erreparazek. Karo, hainbeste aldiz aldaketan dau bere ule koloria, umeak uste dagoia porrotxen parientia dala. Eta uste dagoe dala katxiporreta SL-eko langile bat. Nire teori xabia. Baina, bueno, etorkizunari bilurra eukiarren, ezkerak emulta burutu ez, ja, txixeik jafan bineiz, gaizki etorri naiz eta okerra hono, ja. Baina, jartzen izan gudari. Gabon danori! Txesauriako, baina, bueno, ondo, lehenengo filan bi persona hilia, eren espero bilitia, baina, bueno, nik nahizokonen iru hilitia hola pinima bolo bilketako, baina ez dut oso, baina, oso, jane dut gumena ja. Hauze izan da gaurko guzta, zar daitezela, Iker Plazaola, Estik Uriel, Ere Arriola, eta Txiki! Urrengoa gehiago eta bian hobeto. Altxa Komedia!